dagoeneko urte honetan Euskal Herrian sexuen artean harremanan hierarkikoak eraiki, sustatu eta iraunaraztea helburu duen indarkeria eragindako zazpigarren emakume eraila dugu. Emakumeon kontrako indarkeria estrukturala dela esaten ari gara behin eta berriro. Emakumeok bizitzako esparru guztietan paraitzen dugulako. Harreman eredu maltzur honen gainean eraiki da emakumeok zapaltzen gaituen sistema ekonomiko eta antolatze politiko-soziala. Beraz, emakumeen aurkako indarkeriari aurre egiteak berau sortzen duen harremana eredua ezaba dadin lan egitea exigitzen digu. Eta aldi berean denontzak justuagoa den alternatiba eraikitzen duatea. Arantzaren zenitartekoei ala nola indarkeria pairatu edota pairatzen ari diren emakumeen guztiei gure elkartasuna helarazten diogu. Gora borroka feminista!